tentelkeriak egiten ditugu, hori. Azkenean, 8 orduan txirrindula gainean, bueno, oso pila bat denbora pentsatzeko eta hori tentelkeriak egiteko. Teknologia berriak erabiltzen dituzu zure bidaietan? Bai, normalean ez dut bidaiatzen ordenagailu batekin, baina azkenengo bidaia zen ezain luzea, 6 hilabetekoa, gutxi gora bera hori pentsatzen nuen egongo nintzela etxetik kanpo, orduan erabaki nuen erostea ordenagailu bat, txikia zena eta nahiko potentea eta erosi nuen ordenagailu bat, Mac bat, gomendatzen dizuet Maca erostea, zuen una pasada. Bueno, me pagan, patrocinado por Mac. Bueno, eta orduan aurten, orain dela bi urte, eraman nuen ordenagailua. Azkenean, horrelako montajeak egiteko, bideoak normalean dira horrela jarraian egindakoak, baina justo bideo hau egiteko, moztu behar genuen zati bat eta bestea sartu, eta orduan, edizion de bideo programa batekin, horrela egin genuen. Portatila edo ordenagailu barik, hori ezinezkoa izango zen. Baina, azkenean, abantailak bat dituzu ordenagailua erateagatik, wifi baldin badago, ez duzu lokutorio batera edo zibor batera joan behar. Aspertzen bazara, egon ginen, 7 egun inor ikusi barik, herri bat zapaldu barik, orduan ordenagailuarekin, argazkiak ateratuzun argazkiak, pixka bat modifikatu, edo blogean jarriko ditudan guztiak prestatzea, gero sartzeko, ondo dago, pixka bat, ez aspertzeko horren bestez, 8 ordu egunero txirrindula gainean, baina gero baita iluntzen du oso harin, eta 6etan pasauz geldita, 6etatik 12 arte edo, ez aspertzeko, ondo dago pixka bat teknologia izatea. Baita eramaten dut iPod edo MP3 edo hauz, batzutan, nekatuta zaudenean musika pilo bat power ematen dizu. Eta bakardadean, da pasada bat. Jartzen dituzu kaskoak eta musikarekin ni behintzat energia hartzen dut eta hobetu egiten ditut los puertos. Eta argazki kamera, iPod, ordenagailua ez dira beharrezkoak eramateko, baina gustatzen zait pilo bat hori nire bidaiaren argazkiak izatea, eta gero horrelako oroimen bat izateko, eta izateko zerbait, fisiko edo informatiko edo baita kamera eroateko. Den duela 2 urte, bidai horretan eraman nuen reflex bat. Normalean horrelako kamera txiki batekin, baina hain interesgarria zenez egingo nuen bidaia, erabaki nuen reflex bat eroatea. Zure zaletasunen artean natura dago. Egunerokoan, zer egiten duzu naturaren alde? Naturaren alde. Berez, daukat proiektu bat lagun batekin, eta da pixka bat reforestatzea Bizkaia. Ikusten duzuenez, badaude eukalipto eta pino pilo bat, eta horiek ez dira gure zuhaitz autoktonoak, eta oso kaltegarriak dira. Dakit, naturan edo biologian edo azaldu duten zerbait horren inguru. Nahiko kaltegarriak dira eta gure hemengo zuhaitzak eta ez daude horren beste. Hemendik badaukazue algunos sobrecitos, aritzak eta baina egiten duguna da pixka bat ikustea non jarri alditugun hemengo zuhaitzak eta landatzen ditugu horrelako hortu txiki bat, hartzen ditugu hasiak eta landatzen ditugu zuhaitzak eta daukatenean horrelako alturilla, jaten gara mendira eta jartzen ditugu mendian. Normalean ez ditugu mendian jartzen, azkenean belarrak eta animaliak eta dau konpetentzia handia eta gure zuhaitzak dira oso txikiak. Orduan saiatzen dugu bidegorrietan eta jartzen. Bidegorriak beti daude zainduta, baten dira horrela desbrozar edo kentzeko belarra, eta ez daukate horren beste belar kompetentzia.
Orduan egiten duguna batez ere parketan eta bidegorrietan landatzea hori zuhaitza. Hori da nuestra pequeña contribución al medio ambiente. Gero baita egiten ditut nekazaritza tailerrak umeentzako, ikusteko nolakoak diren gure hortuko barazkiak eta azkenean ez dakite nondik etortzen diren tipulak edo guasak, ez da kalabazinak, ez daukagu lehen bezalako horren harremana naturarekin edo hortuarekin eta jaten ditugun barazkiak nondik datorren ikusteko, badaukat tailer txikitxo bat umeentzako. Eta gero baita, beti pentsatzen nola berrerabiltzea gauzak kontsumoa murrizteko. Azkenean gauz en el mundo del consumo eta kontsumitzen ditugu pilo bat produktu eta beharrezkoak ez diren gauzak eta azkenan saiatzen dut bueltak emotea ia nola berrerabilia ditudan txakarrera bota beharrean zer egin aldut honekin. Eta egiten ditut horrelako monederoak con las cámaras de las bicis, pentsatzen direnean, duzunean pilo bat partxe edo, egiten duzu monedero bat. Gero, olioa, reziklatu beharrean, berrerabiltzen dut egiten jaboia. Eta, da nahiko prozesio bitxia eta berrerabiltzen duzu olioa reziklatu beharrean. Banekien zegoela galdera, horregatik ekarri dut. Eta opai bat zuentzako, gu landatutako hauek dira haritzak, robles, eta bakarrik bat haritzak eta fresno, besteak ja daude jarrita. Hau da fresno, hau kostoa kompostak dituena. Roble, hau ezagutzen duzue fijo, fresnoa ja ez dakit ezagutzen duzue. Baina, hori ez de vegetación de ribera, ibai erreken alboan. Hau da nire oparia, seguentzako nahi baduzue hemen bi landatzea. Eta hemen badago adibide bat con las cámaras de este, jartzen diozu remaiera bat eta dekozu un monedero. Pasatu nahi baduzu. Ideia, oso ideia ona, eta ez duzu ikusi behar, eta resistente, eta hau, nik egiten dudan saboia. Guztiz naturala. Eta zer botatzen diozu? Da sosa kaustika eta olioa. Kentzen duzu olioa, patatak edo, gordetzen duzu tarro batean eta tarro horretan sartzen duzu nahi dituzun loreak edo hostoak, hau berez badauka hierba luisa, lavanda eta romero. Eta olioa pixka bat kentzen du hori usaina, patata frigitzen edo hori usaina, zera nahiko gogorra. Gero sosa kaustikoarekin desagertzen da usain hori. Eta badauka baita aceite esencial de canela y limón. Limón eta kanela gauza guztietarako erabiltzen duzu? Nik beti txinborekin garbitzen dut gorputza, baina ja orain egiten du saboiarekin. Eta baita, garbigailuan sartu alduzu, horrela ez, birrinduta. Hori, birrinduta, el tamborcillo hori, horrela. Baina ez duk erabiltzen, ze badauka tasi batzuk, azkenean badauka olioa, da nahiko naturalagoa, jabon normal baino, baina badauko tasi batzuk aurrerik ez daukatena. Olioa ez da sebez eta horrekin erabiltzen dut. Eta, hauek gauzak, bueltak emotea eta badau prozeso bitxi bat, egin aldituzu nahi duzun formarekin, usainarekin, kolorearekin, zedekozu bero tintes naturales, edo, Orduan, pizka bat hori, los pequeños aportes a naturaleza. 5 minutu bakarrik, 10, badago besteterako galderarik? Aite 10 izatea 5 baino. Zer dago? 3 falta dira?
nekazaritza ekologikoa ere badago zure interesen artean. Zure ustez badauka etorkizunik? Nekazaritza ekologikoa. Bueno, hombre, nik uste dut baietz, baina ez da gure pentsatzeko era aldatu behar duguna. Azkenean, gizarteak fomentatzen badu erostea produktu ekologikoak, gero eta produktore ekoizle ekologiko gehiago egongo dira. Baina, bai, nekazaritza industrial ohikoa edo normala da una aberración para la naturaleza. Ez daukagu denborarik azaltzeko, baina bai, etxak apuesto por la agricultura ekologikoa, bai. Eta badauka etorkizunik, fijo. Gero eta ekoizle gehiago daude, pilo bat. Zure, zer kirol praktikatzen duzu? Horietatik zein da gehien gustatzen zaizuna, zerbaitik? Bueno, berez, ez daukata horrelako kirol bat, egiten dut hau eta gustatzen zait pilo bat. Txirrindula ibiltzea, gustatzen zait pilo bat, hori ziur, batez ere menditik ibiltzea, ez errepidetik. Korrika egitea baita, igeri egitea, urten hasi naiz triatloiak prestatzen, eta, gusanillo hori nahiko piztuta daukat. Batxutan joaten naiz eskalatxera, kapoira, aurten ez dut egiten, baina baita egin dut. Zer gehiago, paletan jolastea gustatzen zait pilo bat lagunekin. Ez naiz geldirik egoten inoiz. Mugitzea gustatzen zait pilo bat mendira egotzea, denetarik, baina ez daukat hasi, txirrindularitza nahitzen naiz, ez da triatloiak aurten hasi naiz egiten 3 kilo loriek, eta, zelan doan. Gure kostaldea ezagutzen ez duen bisitari bati zer gomendatuko zenioke? Fijo Barrikako kostaldea, akantilado, itxasertzea. Barrikako itxasertzea, hori Golfo del Nortetik hemengo muturrera joatea, gustatzen zait pilo bat txirrindula bat, eta badau oso itxasertza politak. Flitz, ez dakit entzun duzue inoiz, Flitz. Subraian dagoena. Hor dago oso famatua dena, baina hemen baita ikusten da oso ondo Flitz. Hori kanterako hondartza, eskerrean badau zati bat Flitz ikusten dela, eta kanteratik aurrean dagoen beste kalita txiki arriskoa dena, hori baita badauka eskuman, baita Flitza oso ondo ikusten dela. Eta da pasa bat, baita bunkerraetik ibiltzea eta, normalean etortzen direnean, ez dakit badiko lagunak Extremadurakoak direnak eta ara eroaten ditut beti, pixka bat hori kultura, historia, hemengo bunkers. Eta, hasi kostaldetik hori, kanterako ingurunea eta horrizko baita gustatzen zaiz bide bat. Maltzeko argazki batzuk erakutsiko izkizugu, ez azalpen txiki bat eman aldi guzu ikusten ditugu bitartean? Eneko eta Mantu, horiek eske, orain duela 5 urte topatu nuen txirrindulari batekin bidaiatzen baita Tailandiatik, Laosetik, eta separatu ginean erabaki genuen horrelako kamiseta erostea. Eta behin egon da Enekorekin Laosen esan nion, eta tiene que convertir en tradición erostea hori kamiseta hori. Eta, erosi zenuen hori kamiseta, eta, egin genuen korte jongeraz ikusi duzuen. Tentekiak egiteko. Hori da Laosen baita, gustatzen zait pilo bat saltoak egitea, eta batez ere itxasertzetik itxasora saltoak egitea. Hori baita pilo bat gustatzen zait. Ez dakit zergatik, hori adrenalina hori edo, 25 metrotan deko rekorra, saltoa egiteko, Menorkan. Hau da Kanboian, piraguarekin mekoia jaisten, etorri ziren jarri genuen hori kanpindena eta batean agertu ziren mutiltxo hauek, neska hauek,
Hori da Niko, argentinarra, eta dira gaueko 12 edo, emon genituen bezakitzen bat ordu. Moiseko 8etatik gaueko 12 arte, bi puerto de montaña 4.000 eta piku metrokoa, eta azkenik ailegatu ginen herrixka honetara, hori lo egiteko. Zeba genekien, 120 kilometrotan, zegoela herrixka bat, horregatik egin dituen horren beste kilometro eta igoera. Enekorekin, beste bideo bat dago hortik, ez dakik goratzen duzu ikusten duguna hori la cámara de la bici, da ibai honetan, da Laos eta da oso leku turistikoa, eta gauzarik hori famatuena egiteko da ibai hau jaistea con esos neumáticos. Eta daude eskinetan, daude tabernak edo paf edo eta dago jendea eta antxa egiten eta gero ematen duzu pizkatz 2 kilometro hor jaisten, ezer barik. Orduan hor erabaki genuen egitea bideo hori eta argazki hori da Laosen dago egin da. Eskerrik asko Aitor, gurera etorri izanagatik eta bidaia on. Eskerrik asko zuei. Zein da, urrengoa? Urrengoa, berez esan nuen ez nuela egingo horrelako jartadarik. Momentuz betetzen ari naiz hori promesa hori, baina beti dago buruan munduko buelta egitea bizikletarekin. Eta, neska laguna dela eta, munduko buelta egitea badira urte, gutxi gora behara, orduan, bai. Ez dut uste egingo dudanik, baina, beti burua da bilor, txirrindula, eta beti txirrindularekin. Bidatzen baduzue txirrindularekin, fijo que os entra el mono baita, eda pasa bat. Ikusten duzu gauzak beste era batean, ez da turismoa egitea. Bai da turismoa egitea, baina beste gauza bat da. Eskerrik asko. Zuei! Oparia zuen txarnaka duzue subasta bat egin, monedero, jamón... A ver, Luego vamos a discusión.